zabalketa izaten ari da esponentzial, orduan hori da oso leku gutxitan ematen ari dana. Alpetan ematen ari da, leku batzuetan, baino ez hemen bezain beste. Pagueta eta Izarnako barranko azken finean da baso mistoaren eremua. Orduan, pagadiek asko izorratu dute aginen poblazioak, zeta pagua zuaitz indartsua da, bera gustora dagoen tokietan, orduan azpin hartze dituztenean agin basok edo azkenian ihertzera llegatzen dira. Eta orduan, baso misto izatea segurazki asko laguntzen dio. Zeta ez duzten espezie bat nagusia egiten. Eta hori berriz agina laguntzen du zeretikan. Zeta batzuetan ikusi ditugu kriston luiziak, beste zoiztio egiten dira eta aginak hor gehatzen dira anklatuta. Anklaje oso potenta daukate. Antzeatan da. Hau, argaztea lanientzat politika. Emarra da ez da? Nesu hamen biok edo. Nesu jarriko naiz. Egia da, egindako aldaketak edo nonbait poblazioa bestu dituzte. Oain egiten ari garena da poblazioak liberatzen jol. Agina zabaltzen da fruituetatik. Horregatik handa baita ere oso koniferoa arkaikoa. Ematen dituzte fruitu gorri batzik, oso gustuko daukatena hegaztik. Balorik handiena aginek hartu zuten armagintza batek. Ja erdi aroan, baina horrelagoa ere azten dira bereziki inglesak eta arkulari galesak eta erabiltzen aginakin egindako ditzen zuten inglesez arku handia. Susko armak garestia ziren. Orduan armara oso bat edo esun ematen danak susko armekin armatzeko. Orduan asko erabilizituzten noa indikan urtetan arkuek. Gertu pentsau. Gu gaude Inglaterratik gertu itxasotik. Eta orduan mendikan eman zuten agin piloa. Zure haimen egin. Populazio berbera lotzen dena, eta lotzen da nola begian ikusi du susterra hori hemen espolioetan. Aldiaren asmoa da, aurreneko hau konturatu egin gera hemen zegoen patrimonioaz, eta hitz egiten agira peninsulako poblazio hori handiena hemen daukagula, eta segurazki Europako handienetarikoa, eta gainea lehen komentatu duguna, gaina gure kasuan zabaltzen nahi dena, etorkizuneko poblazio dela, eta ondo gestionatzen baldin bada hemendik aurrea, oraindikan handiagoa egingo dela. Gure aurreneko asmoa da bintzat ezagutarazten poblazioa, zoitza zer dan. Hau derra da, gertutik ikusi du, Kultura askotan beti izan da zoitz bat gurtua mundu zeltan adibidez oso gurtua izan da agina. Batzuetan heriotzarekin lotuta, baina baita ere lotuta noaiteko inmortalidadekin. Azkenean ez dira zoitzak milak eta milak urte biziela. Baso bat oso interesanteaz eta da aritzekin eta ginekin nastuta baso misto bat eta oso beste pare bat egin baita ere aparteko zuetzak izan batzeko proposatuta baina